Zoriona. Poztasuna eta alaitasuna eragiten dizkigun emozio egoera. Gizaki guztiok geure geurea duguna eta bizitzako jardun guztietan bilatzen saiatzen garena. Esandakoaren adibide bi gutun ditugu. Bata, 18 urteko Evelyn gazte filipinarrak idatzia, eta bestea, 14 urteko Kutsi nigeriarrak. Beraientzat zoriona zer den azaltzen digute. Hona hemen, Evelynek zer dioen. Kaixo neskamutilagunok, Evelyn nauzue, baina ezagutzen autenentzat honako hau naiz, arazoak orabera beti irribarre egiten duen neska. Gauza txikietan aurkitzen dut zoriona. Nire talde gogokoenen kantak entzutean, abentura liburuak irakurtzean, txiokatzean edota pizza bat jatera irtetean. Hala ere, nire zorion iturri nagusia etxekoak eta lagunak dira. Eurak dira egunez egun une gozoetan zein txarretan aldamenean izaten ditudanak, eta seguru eta zoriontsu sentiarazten nautenak. Trivialean jolastean, telebistaren aurrean, otordu baten inguruan naiz gairen baten gainean solasean. 2013an zorion proiektua izeneko neure egitasmoa abiarazi nuen. Zenbait paperetan zoriontsu egiten nauten pertsona eta gauzen izenak idatzi nituen eta kutxa batean gorde. Orain triste nagoen bakoitzean, oroitzapen horiek irakurtzen ditut eta nire gogo aldarteak kobera egiten du. Bizitzan zoriontsu izatea besterik ez dut nahi, ez zait axola bizitzak zer ekarriko didan, nik beti aukeratuko dut zoriontsu izatea, besarkada handi bat Filipinetako uarte derretatik. Bestalde ona Kutsiren gutuna. Kaixo, Kutsi naiz. Ni zoriontsu sentitzen naiz eskola nota onak ateratzen ditudanean. Etxeko seme zaharrena naiz, eta nire aitak eta amak alegin handia egin dute niri kalitatezko heziketa emateko. Nire notak ikustean sentitzen duten harrotasuna da nire eskerrona adierazteko modua eurek egindakoaren ordainetan. Nire adiskideekin irteteak, futbolean egiteak edota zinera joateak ere zoriontsu egiten haute. Ezin hobeto pasatzen dugu elkarrekin, barre egiten dugu, lagun arte giroan lehiatzen gara. Oroimenean gordetzen ditudan une hauek adorez betetzen haute, eta unerik zailena gainditzen laguntzen didate. Pertsona eta oroitzapen hauei esker bizitza ikuspegi baikorrez ikusten dut, eta goizero goizero adorez heltzen diot datorrenari, mundu honetan bizitzeak merezi duelako. Agur Abuyatik, hain herrialde handia den Nigeriako hiriburutik. Evelynek eta Kutsiek kontatu digutenez, zorionaren sorburua geure barrenean dago, baina baita lortzen laguntzen diguten inguruko pertsonengan ere. Horregatik, pertsona guztiok dugu zoriontsu izateko gaitasuna. Eta zuk?